Bere biziko espioiak. Arratxeko 8:18, nazioarteko informazio bulegoa. Igogailua. Arratxeko 8:30, Beverly Hillseko dendagunea. Irurok mutilekin irtengo gara elkarrekin. Milesker onartzeagatik, neska. Guk ez dugu onartu, Clover. Ez, behartuta gatoz zurekin. 8. mailatik daramat Duncan errugbiko kapitein pomposoarekin irten nahian. Eta izuen, neskak, anaiak bera bezain lerdenak badira, denok irabaziko dugu. Anaiak? Duncanen lagunak zirela uste nuen. Anaiak lagunak ditu. Familia oso batuta dago. Clover! Erne hor! Kaixo, Duncan! Hauek dira esan izkizun lagunak, Sam eta Alex. Epa, neskak! Kaixo! Ze moduz? Nire anaiak, Drew eta Marcus. Errugbiari buruzko film hori ikusteko irrikan? Orain bertan, nahiago mediku bat ikustera joan. Txantxazalea gero. Ez, bene-benetan esan dut. Nolatan ez zaitut inoiz ikusi institutuan? Naiz institutura joaten. Eskolan nabil oraindik. Gero izango duzue elkarri ezagutzeko astia. Orain filma ikustera joan behar dugu, neskak. Esagurik azkenean, zinema barruan elkartuko gara. Neskak, beti elkarrekin doaz alde guztietara. Gabon, andreinoak. Zer da, Jerry? Sarkin bat nazioarteko informazio bulegoan. 2 barruan gara. Bizkor, neskak, nazioarteko segurtasuna dago jokoan. Arratxeko 8:30 pasatxo, nazioarteko informazio bulegoa. 87 solairu? Ez dugu sekula aurkituko. Segurtasuneko datuen arabera, 89. sartu da. Ederki, Sam, hortaz, sarkina harrapatu eta zineman gara filma asterako. Igo gailuan ez, Clover. Ez du jakin behar bagoazen. Arrazoi du, eskaileratatik igo beharko dugu. Filma asterako esan dut, hurrengo emanaldirako iristen bagara pozik. Ekin altuan sartzerako, gogorara zikiroloinetakoak janztea. Horrek ere arazoak izan ditu eskailerekin antza. Buruko min latzarekin, baina honik izango da esnatzen denean. Itzel, eta orain aurkituko dugu morroi hori zinemara itzultzeko? Kontu zure desioekin? Guazen arrapatzera. Sarbidea lortzea esaten zaio horri. Hortako, nazkante horrek gaua izorratuko dit, eta mikrofilm kaxa bat darama gainera. Kontxo, ez da bilez txantxetan. Nora joan da? Nola kantzi diozuei ies egiten? Erraza izan da egia esan. Lehengo bidetik, bizkorea atzematen dugun. Bapo, harrapatu dugu. Bai, bitxia, desagertu eginda. Ez da desagertu, Ales, ziria sartu digu. Itzel, arratoiak lez harrapatuta. Ondo joan, andereinok. Zertzenio esegurtasunaz, Sam? Orain ez da izekarako unea, Clover. Hor dioenez, 75. solairuan gaude. Ez luzerako. Igo nire sorbaldara eta ireki zabaia.
alferrik! Grabatuta dago! Mundial! Bupen errusa kabon ire irteera dunkanekin, eta oraina kabonero ni! Lasai, Clover, aurkituko dugu irteteko modua! Airea bukatu aurretik ala ondoren! Gaueko 9:27, igogailua. Oh, neskak, Jerryri deitzerik bagenu sikiera, gu hemendik egoitzara ateratzeko. Benetan ari zara? Hmm? Gogoratu unetxo batez gure bupeko sartu irtenak. Ez gogorarazi. Saskira eta barrura zuzenea. Gorrotu dut hause. Agur neskak. Hori izan zen okerrena. Bai zera. Benetan. Atzealdea minduta dut oraindik. Asko eskatzea alda lurreratze kuxin bat. Beraz, mil esker baina igogailu zatarronetan geldituko naiz. Landresnaren bat izango dugu hemen, zera txikle lergarria edo lasear ezpain barra, edo betileak izkurgailu katapulta erakoa, edo... Gogora, Sam, gure landresna gehienak etzaizkigu oso eraginkorrak suertatu? Oh, ahaztu nahien nabil oraindik. Este ere hori egin zenuenik. Bai, tira. Honek ez du igo nahi. Okerrena. Gokoratze utxaz, gora galea datorkit. Alere, lantresnek behin baino gehiagotan salbatu izan gaituzte. Eren aurkako motorrak. Uau! Nirekin sartzea bale, baina nire ilea bakian utzi. Egokia. Undiala. Ia. Oh! Inoiz ez gutxi etzi apaingarri on baten indarra. Ez? Oh!
ikusten? Beti ez da txarra izan. Ez ez? Bup erakundearen arruz gaude orain egoera honetan. Dendagunean egon ordez mutil panposoekin paseatzen. Bai, baina erakundeari esker ezagutu dituzu mutilik panposoenak zuk. Rock Nights. Ura egundoko mutil puxka zen. Mesedez. Mutil guztiak liluratzen ditut, neuk nahi gabe ere. Txantxetan ari zara, noski. Konforme, zuk arrazoi horretan. Eta leku paregabeak bizitatu ditugu. Gure lan hoieko porrak lez izan dira kasik. Ados, espioi lana ez da horren txarra izan agian. Kontu, zirkinik egin gabe gehiago. Igogailua berriro erortzen nahi ez badugu. Garbi dago, hau amez gaizto bata. Alesen gidatze modua baino gaiztoagoa. Barkatu! Aio! Hori ondo atera da? Utikai! Haze eskapada. Eta okerragoak ere bai. Bai, jakin dezazun, aste osoan gidatu dut neure autoa, eta ez diot urratu bakar bat ere egin. Ongi, urrezko izarra merezi duzu. Badaukat? Entzun, istilu honetatik xamen buru azkarrak bakarrik aterako gaitu. Klober, mesedez, naiz horren burutxua. Egia da, zuk atera gaituzu estualdietatik beti. Ez, Klober, trampa bat da agian. Lehergailu bata! Hotz beroaz aktibaturiko lehergailua, ea, utzi! Bizkor, lotu gerrikoa kantoi bati. Batu eta adiniri. Bat, bi, iru. Bizkor altxakatea gora. Ospa bueltan etorri baino lehen. Ai. Bai!
pentsatu zu erantzuna? Nahiko ona naiz gauzak bururatzen. Bai, eta gogaitarri utxa sasilak intxu jarrera horrekin. Tira, era baikorrean esan du seguruenik. Oxigeno falta buruan erasaten hasi zaio. Behar bada saien inteke igogailuko zirkuituetan zerbait egiten. Aurrera! Kontuz! Horengoan ez dugu tipo gaiztoa garaitzerik izango antza. Zer diozu? Igogailu txepelau baino mila bider maltzurragoak garaitu ditugu guk. Horrek ikara sortzen dit oraindik ere. Zuntzi itzazu kaikua! Txinuko pialaila! Zaborreri hori nahiago berriro ez ikusi. Gogoratzeko oharra, ez sartu berriro Jerryren gorputzea. Ez gogorarazi. Aldatuko gaia, mesedez? Ongi, gogoraraziko didazu ezergatikaren espioia? Ez gogorarazi. Xelebre utxa. Gakazu utxa. Zakar utxa. Geldi hor, irurok. Uraxe xelebretan xelebreena. Geldi eraz itxasue. Gaizkile normalik ez aldago munduan. Goa laitu nahian bazabiltza okerreko bidea hartu duzu. Zeharo okerra. Orain artekoa gogoratzean erakundea guztiz gorroto dudala ohartu naiz. Eta espioi izateak bizia ondatu didala. Ados nago, gauzak ezin okerrago joan dira. Ez egon horren ziur. Sabaia sutan dago? Alex, zertan zabiltza? Zerbait egin ezean, Bizkor, talo bihurtuta bukatuko dugu. Agur esateko unea da, neska. Atsegina izan da zuek ezagutzea. Gogoan izango zaituzte. Barkatu erretxinegia izan banaiz. Nire lagunik onenak zarete zuek bio. Ara, nahiko xamurra izan da. Bai, latzagoa izango zelakoan nengoen. Ezkarelako erori. Bizirin gaude! Gaixo, Andreño. Jerry! Salbatu egin ez duzu, Jerry! Bai, tira! Ez horregatik, Flaubert! Ez eskertu niri, Andreñoak, baizik bupeko gailu berri honi. Ona, Bizkor edatzen den apar xurgatzailea. Badakizu ezer, gure kexa guztiak gora bera, espioi izateak gauza oso on bat duela gogoratu dut. Zer, Sam? Jerry! Bai, arrazoi duzu. Tira, mil esker, neskak. Ea, zoazte Bizkor, itzuli zuen mutilekin. Baina eta sarkina zer? Hemen inguruan harrapatu dugu pistola molekula urtzaile bitxi honekin. Oinetan bentosak zituenez, errazatzen mandugu. Ondo! Hortaz guazen, neskak. Muxu zain daukat panpoxo bat.
Gaueko 10:28. Beverly Hillseko zinema aretoa. Oh, Eneba, berandu iritsi gara. Filma bukatu da, jada. Oh, ez, hor datoz. Aitzakia bat asmatu behar dugu. Duncan, ez alda sinieste zina, zera? Bai hori xe, Clover, nire zitarik onena izan da hau. Haze pelikula bikaina, egundoko emozio pila poza, tristura. Zango apurtuak. Eta gozea, guazen pizza bana jatera. Ondo esana, anaiatxo, guazen. Ah, primeran, ez dira oartu alde gindugunik. Huh? Ei, baina alakorik. Nienen goila ez oartzea gero. Kito, eten dut horrekin. Oi! Bo, libratu gara estu alditik. Zorionez, film bat ikusiko? Igo gailua hartu beharrik ez badut, lagunduko dizuet.